Bueno, gaur ideatekarra egin dugu bisita eta gurekin Iruri Kenner daukagu. Kenner la nor? Zeran bueno, Gasteiz inguruetan Kenner ez da hori da. Ez da zuzena ez da ere, baina Kenner ez da nor ere ez da zuzena. Baina Kenner esango nuke bai. Ahor nomi. Bueno, zer da ideateka? Labur esan da. Zer da eta zeintzu dira bere bereizgarririk nagusien? Ideateka zer den adierazteko ezinbestekoa da esatea I+D edo ikerkuntza laborategi bat dela. Zertan, ba, interneten, teknologietan, sakelako telefonoetan eta bar, ez? Zer egiten dugu hemen? Gure berezitasuna izango litzateke ez dugula bezerorik. Gure produktuak zuzenean merkatura bidaltzen ditugu bitartekaririk gabe. Zer egiten dugu, ba, web zerbitzuak, adibidez Twitterera artxiboak igotzeko zerbitzu bat, Flex Social, eta azken hilabete hauetan ba, oso zentratuta gaude bideo jolasetan. Batez ere, ba, iPhone eta Android plataformetarako bideo jolasetan. Ba. Baten batek esan du, hau dela Euskal Herrian ikuspegi fisikoaren aldetik, Google-etik hurbilen dagoen enpresetako bat. Ez dakit gustatzen zaizuen ala ez, batetik hori. Eta bestetik zer dela eta horren aldeko apustua. Argi dago eta irudietan ikusten da, ez dela ohiko bulego bat. Zer dela eta horren aldeko apustua? Bueno, enpresarekin hasi ginenean, ba, aspaldi ikusita nuen Silicon Valley aldean nola egiten duten lan. Eta, bueno, ba, honela ikusten da handik ateratzen diren enpresak eta zerbitzuak, ba, ondo funtzionatzen dutela honela, ez? Filosofia berri honekin ondo funtzionatzen dutela. Orduan saiatu ginen, ba, filosofia hori edo eredu hori Euskal Herrira ekartzen. Eta, bueno, ba, gure espazio txiki honetan saiatu gara, ba, filosofia hori albezain, ez dakit, gure guk ez dugu diru askorik, Google bezain diru asko, baina saiatu gara, ba, bueno, onelako giro eroso eta atsegin bat sortzen, ez? Ba, jolasak, futbolina, dardoak, eta, bueno, ba, ordenagailu aurrean blokeatzen bazara, gutxienez, aukera izateko, pizka bat desblokeatzeko, eta batez ere, lan giro erosoa izateko eta talde moduan gero eta hobe funtzionatzeko. Bukatzeko, zer eskatuko zeniokete ona etorri nahi duen pertsona bati, lanera etorri nahi duen pertsona bati? Asko, zer da funtsezko? Asko etortzen dira, ba, hemen kurrikulumarekin, ez da, kaixo nik, ba, ez dakiz zer ikasi dut eta hau da nire esperientzia. Hori ez da guretzat garrantzitsuena, zer da? Ba, implikazioa erakustea, gauza berriak egin nahi izatea, gauza berriakin trasteatu nahi izatea, eta ba, lan taldean ba, eroso egotea baita ere. Eta gero eta gehiago gure produktu eta zerbitzuei gero eta gehiago aportatu ahal izatea. Eta nola jakin hori? Oso, hori oso zaila da, baina normalean ikusten da. Pertsona batzuek nola duten nolako txispa bat, nola gustatzen zaien gauza berriak ikusi eta saltzeatu, hori gutxien eskazu gehienetan nabaritzen da urrunetik. Oso, mila eskeri hori. Zuei.